Bueno, esan dugun moduan, orain orkestara gatozena eta Kitxuskal Elkarteak azken erabileraren gainean egin duen ikerketaren emaitza dira. Karri txukun emaitzak daude pizka lotuta transmisioari, transmisio gehiari lotuta dauz. Emaitzak asko ere zabalagoak dira eta horrelago Ibar mailan, herri mailan aurkezpena egingo dugu, baina oraingoan pizkat gure gaira ekarri dugu. Pizkat nahi genduan azaltzea nondik datorren zaitxik hasi ginen ikerketa hau eitzen. 2000 urtetik aurrera eta Kitxuskal Elkarteak Ibarko euskararen kale erabileraren neurketa egiten du udazken handian. Eta hor, 14 urtetan neurketa hori egiten, konturatu ginean adinak basakala zer esanik, ezta? Umeen erabilera Ibarren, gure testuinguru soziolinguistikoan, 152 inguruan kokatzen da, baina Gaztarora pasatzen garenean isa erdira jaisten da, ertain basua dela esango genduke. Eta isa, helduen erabilera baju horretara hurbilduz. Orduan hor konturatzen ginen zerbait pasatzen zala. Umeek 152 erabiltzen zeben, baina gero gaztiek erdisa erabiltzen zeben. Zaitxik erabiltzen dabe erdisa, ze esparrutan ez dabe erabiltzen, ze esparrutan topatzen dituzte zailtasunak. Hori neurtzia nahi genduan, eta gainera, salto hori ero ikustiaz gain, bai pentsatzen du Gaztarua oso momentu estrategikoa dela. Begibistakoa dan naz aparte, etorkizuneko helduak izango direla alde batera lagatabe, erabilera esparru gehien ikutzen dituen adintaldia da. Bai hezkuntza batxilergoan lanbide heziketa unibertsitatea, aisialdia, bai kirola lorrean, kulturan, bestelako taldeetan, lan munduan orduan sartzen dira, Gaztaruan, familian, euron familia etortzetik batzuk euron familia propisua sortzera ere pasatzen dira. Sare sozialetan, erabilerarik altuena gaztien artean emoten da. Orduan, ikusi genuen esparru guzti horiek aztertzeko aukeraren ematen zigula Gaztarua modu zabal batean hartzeak. Eta horregatik pentsatu genuen egokizena 18-28 urte bitarteko gazteak aztertzea izango litzatekeela. Gehien bat horregatik, pizkat hain zabal hartuta aukera moten zigulako hezkuntza, lan mundua, etxia ero nondik zatozen familia hori eta sortzen duzun familia berri hori bebai. Orduan Fermin Askano, Igone Laskudan, Igone Lamarain eta Koldo Mitxinen eta Laurok elkartu ginen eta pizkat Ferminen gidaritzapean hasi ginen nondik norakoak etxen. Orduan, konturatu ginen Ibarko gaztien tensua beharrezko izango gendukela, zenbat gazte zegoazen, eta horren arabera 618 lagun elkarrizketatu genituen, hausase aukeratutakoak, 4 galdegile aritu dira. Ekainaren 10-etik 21 batera bitartean kontrol taldeari pasatu zitzaion galdetegia, eta uztaila osoan, 1-etik 30 lagin osoari. Aitorpen bidez jaso dira erantzunak, galdetzaileak berak betetzen zuen, galdetuaren erantzunekin. Eta, emaitza hori konfiantza maila 86%koa da. Hor pizkatxik ikusten da, baina, da hor bat ikusteko zeintzu dian kontutan hartu izan ditugun irizpideak. Orduan, adina, 3 taldeetan banatu dugu, 18-21, 22-25, 26-29, gizonezkoa, emakumezkoa, 10 hizkuntza edo etxeko hizkuntza zein zan, euskera zan edo beste bat zan,
Eta gero euskara gaitasuna, danetan finkatu dugu ehunekuetan, ezta? Euskeraz ahoz ze moduz moldatzen zen, idatziz, irakurriz, ikasketen hizkuntza eredua eta erabilera ikaskideekin, bai batxilergoan, lanbide heziketan, unibertsitatean, zer eredutan eta ikaskideekin nola egiten zituen harremanak, euskeraz baziran zen mailatan, familia barruan, gurasoekin, anai-arrebekin, bikotearekin eta seme-alabekin. Aurrerako ikusiko duzuen moduan, eta lehen ere aipatu dugu interesantea bazan guretzat ikustia sortzen ziren familia berri horietan zein zan hizkuntza. Baina igual hartu ditugu bideokan gaztie gixak eta oso erantzun gitxi jaso ditugu seme-alabak dituzten gaztienak adintarte horretan. Orduan ez da ditugun erantzun kopuruekin ez da representatiboa eta datu hori ematerik ez da gau. Gero aizialdian, bai kuadrian, antolakutako ekintzetan, sare sozialetan, komunikabidetan eta lan munduan ahoz zein idatziz. Eta, oin zuzenian, pizkatea aurrekari horiek azalduta, zuzenian Fermin emongo detzak berbia, berak ni baino eskoso eto azalduko izuelako da. Beno, asko ze gaztai gehiago, grafiko gehiago dago erakutxiko dituguna baino, egunon, denoi? Eskerrik asko etortzeagatik, barkatu, aburra segiteagatik. Bakan batzuk erakutxiko ditugu eta batzuk txiki. Gaia ez da gaur guretzat banan-banan zenbaki txikietan gelditzea, ez dago astirik, luze joko luke eta ez de une baterako utziko dugu. Nagusiki konklusio batzu aterako ditugu eta bata egon bestean geldituko gara zerbait esanez. Esaturako geldituko gara buskat lehenengo honetan eta ikusiko zuen. Lehenengo eta behin, lehenengo grafikoan hartzen direne ama hizkuntza zein batek zeukaten eta euskara eta zenbatek ez. Horra agertzen da ama hizkuntza euskara zeukatela ehuneko 98. Eta aldiz, bigarren gaztaian agertzen da ehuneko 98ak aitortzen duela euskarazko gaitasuna ahoz, gaitasun ona. Orduan, galera bat agertzen dela ehuneko 20koa eta, hemen, oain geldituko naiz puxka bat, arrazoi pare bat emonez, baina azalpena izango da gehien bat eskriptiboa. Izan ere, honi bakarrik begiratuta, saioak arrazoi kognitibo batzuk ikusiko dituzke, besteren batek irakasle batzu zaretenak eta esaltu zaituztenak, pentsatuko duzu arrazoi pedagogiko ere badaudela, nik esateate arrazoi soziologiko bat eta arrazoi ekonomiko bat sugeritu iradokiko ditut. Arrazoi soziologikoa. Eibarren, egun euskaldunak gara ehuneko 91. Adin hontako garaian, adin hauek 18 o 10 urte bitxartekoa dira, garai hartan ehuneko 40 ziren euskaldunak. Hala ere, esaten dute ehuneko 56ak esaten dau ama hizkuntza euskara izan zala. Euskaldunak euskaldunekin parekatzen badira, besterik gabe, gehienez ehuneko 40 izan daitezke ama hizkuntza euskara daukatenak. Euskaldun bakoitza erdaldun batekin harremanetan sartzen bada eta seme-alaba baldin baditu, gehienez ehuneko 80 izan daitezke matematika hori ama hizkuntza euskara daukatenak. Tartean dago. Pentsatzen badugu euskaldunen erdia euskaldunekin juten garela eta beste erdiak erdaldunekin juten direla, gertatzen da gauza betxi bat eta da ehuneko 20ak bi gurasoak dauzkala euskaldunak eta ehuneko 40ak dituela bat euskalduna eta beste erdalduna. Eta zenbaki honen arabera ehuneko 98ak esaten duzkue ama hizkuntza euskara esan dutela. Ematen dau, hor nonbait egon leikela arrazoi bat, horietako ehuneko 40, osea, 78 baldin behar, 40 bat dira gurasoetako bat euskalduna eta gurasoetako bat erdalduna dauzkatenak.
eta 20 bat dira gutxi gora bera, izan lehizke, gutxi gora bera, biak euskalduna dauzkatenak. Beaz hor egon lehike arrazoi bat, bi gurasoak, bata euskalduna bestea erralduna baldin bada, nez eta ama hizkuntza aitortu euskara dela, gero ostean errastasunak eta gaitasuna zalantzan edo kinikolo edo gehatzia. Sexua, generoa sartzen badu ostean, ezberdina da, garai hartan bintzat gero eta gutxiago zorionez, baina oraindik ere garrantzia du ama dan euskalduna edo aita dan euskalduna. Eta beraz, oraindik ere hor badago egon lehike beste arrazoi bat. Pixka bat galera hori badure hori gertatzeko. Ni ekonomista naizen aldetik beste arrazoi ekonomiko bat ere eman dezaketa eramango du. Gero eta denbora gutxiago daramagu guraso eroten dugu seme-alabekin hizketan. Gazte hauek nire semeen belaunaldikoak dira. Eta bi gurasoek lan egiten dugu, gabaz egoten gara justu pare bat orduz, hiru orduz, oheratu horretik, horietako bat edo bat eta erdi etxeko lanak itxetia dutela. Irakasaren arruz, noski. Beraz, eta gainea, horrek tensio bat ekartzen du etxean, eta beraz, harremana ez da izaten goxo maite giroan. Orduan, afal ordu hori, daukaguna, une bakarra, hortarako, da, neoten dira ume txiki horiek, zaintzaileekin. Gaur egun gero eta gehiago ekonomiagatik altxa-mamekin egoten dira, baina gure garaian egoten ziren zaintzaileekin. Ni goratzen du zelako zaintasunak izan genituen zaintzaile euskaldun bat kontratatzeko. Eta, aitortzen dizuet, altarrik izan be, kalea guten zirenean beste zaintzaileekin elkartzen baitira. Eta zaintzaile gehienak erralduna dira. Gero eta gehiago baina. Garai hartan, orain 20-25 urte, baitxa ere. Zan ere euskaldunik gehiago ordaindu da zaintzaileek eta erraldunik gutxiago. Baina, gertatzen zen, sekulako lanak egiten dituna, zaintzaile euskaldunak edukitzeko, pakeak guten ziren, eta ganak erdea jota ziren. Zergatik, soziologikoki gertatzen dalako, gertatzen da. Eta ekonomikoki gertatzen dalako, gertatzen da. Beraz, transmisioa ama hizkuntza eta 120ko galera hori arrazoi eskoletatik aztertu daike. Eta horre egin genezake diapositiba hauetako bakoitza. Ez du egingo, denborarik ez daukagulako, baina norbaitek nahi badu azterketa hau osorik jaso eta bere azterketa, bere iritziak emon eta bar, eskatu besterik ez daka, bialduko hotzau, urrengo pare bat hilabeteetan egingo dugulako gure barruan ere halako azterketa bat bilatuz, egi ezberdinetatik bilatuz, ze arrazoi hori ezken gero nolabaiteko planifikazio bat eta hizkuntz politika bat iradokitzeko dagokion eragindiari. 120ko higadura dago gaitasunean, baina hartzen baditzu aintzat 75etik gora aitortzen dutena gaitasuna dutela, ama hizkuntza baino gehiago dira. Eta, esan ere baitu, eskolak ere euskaldundu egiten duela. Nondik agertu dira gaitasun hori aitortzen dutenak. Agertu dira eskolatik. Eskolaren eraginez, gehienak Eibarren une horretan D ereduan zehar duten, 80 inguru. Beraz, eskolak euskaldundu egiten du. Gero, euskalduntzea gauza bada, gero hizkuntza eragintzea beste bat. Baina, behintzat, bere burua aitortzen dute euskalduntzat maila hon batean, ama hizkuntza zeukatena baino jende gehiagok. Alde horretatik, hori da gertatzen dena. Iritziak iritziak. Ia ez gara asko gelditzuko arrazoietan. Hemen bakarrik erakusteko zer eredutan ikasi duten, ez da ondo ikusten, baina eguneko 70 gutxi gora bera D ereduan ikasten du Eibarren ikasi dute inkestatuek D ereduan, batxilergoa, eta erdiak ikasi dute D ereduan lanbide heziketan. Beraz, hor egon ziteken motibo bat kokatzeko, gero emaitzak eta bar ereduetan ez horren beste. D ereduan gehienek lehen hezkuntza D ereduan egin dute, gehienek, eta batxilergoa jarraituko dute gehienek,
eta lanbiziketa badakigu zela zegoen herri hartan, eta erdia behintzat ereduan. Beraz, ez dago eskolaren aldetik erralduntze hipotetiko bat. A ereduan dira dutelako eta beraz galdu arazi egiten direlako gaitasun bat edo ohitura batzuk, eta B eredua eta matematikak, gizarte eta naturzientziak euskaraz egiten ditu. Erabilerari dagokionez, galdetu itzen zaie esparru ezberdinetan zela erabiltzen duten, eta hemengo goiko ezkerrekuan batxilergoan zeudenian beren ikaskideekin euskaraz ziarruten edo hizkuntzatan ziarruten galdetu zen. Orduan, edo 80-etik gora, edo 75-etik gora euskaraz egiten zuten eta aitortzen zutena bat dator kale neurketekin, Eibarren egin diren kale neurketekin. Adin horretan kale neurketak eta egin dugun inkestak bat datoz bete-betea. Ehuneko bateko gora beria dago, beraz, puska bat erakusten dugu konfirmatzeko, inkestaren zuzentasuna. Homogeneitatea bat dago behintzat bi metodologia erabiliz lortzen den emaitzarekin. Lanbide heziketan ere puska gutxiago erabiltzen dute. Gehiago gertatzen da erdal aldetik aldea. Lanbide heziketan, D ereduan erdia bakarrik dira dute eta lanbide heziketan askoz gehiago dute, beraz euskaraz baina. Eta matxilergoari konparatuta ia bikoitza. Hemen dago atea dan emaitzarik importantenetako bat, eskolari dagokiko. Hor goien eskerrean ikusten duzue Eibarko eskolen arabera zenbateko erabilera zegoen. Ez nahi sartuko kutxetan eta bizarretan eta portzentaietan eta medianetan eta lakoetan hori beste une batea sartzeko unea baita, baina nagusiki ikusi zazuen kurba, esate bateko aldatze eskola oso gutxi erabiltzen dute, hor ikasi dutenek oso gutxi erabiltzen dute, eta ikastolan ikasi dutenak edo institutuan ikasi dutenak asko erabiltzen dute. Institutuan batxilergoa egin dutenak 75 egiten dute erditik gora euskaraz. Eta aldatzen ordea, ehuneko 50-etik bera ehuneko 75. Eta armeri eskolan eta unibertsitate laboralean bien tartean dago. Kurba hau ikusten da berdin edozein esparrutan. Galdetzen badiegu sare sozialetan zenbat erabiltzen duten, galdetzen badiegu lanean zenbat erabiltzen duten, galdetzen badiegu, ez da kasua baina esageratzea noa, zinean zela zurrumo ezela itxen daben ezea, eta ze eskolatakua da, eta kurba bete-betean denetan, baina ziro berdina da. Eta orduan sekulako korrelazioa dago, nun ikasi duten, eta hizkuntza erabileraren artean. Baina sekulako, ez da aldatzen, ez da bikunti. Edozein esparrutan, lanean, idatziz, irakurrez, edozein gauza galdetzen zaien da, nun ikasi duten, aldatzekoak, ziro erdadunak dira, nahiz eta D ereduan ikasi. Eta institutokoak, ziro euskaldunak dira, ziro. Oso euskaldunak dira. Institutuaren arrazoietako bat, gelditzen izpuska bat, hori batxilergoa da, gehienak ikastolatik datoz. Ikastoletako ikasleak gehienak instituto honetara datoz gero batxilergoa egitera. Baina, eta beste eskoletakoak batzuk dira, lehen hezkuntzatik aldatzen esate bateago, aurre hezkuntzatik hasi direnak, eta bukatzen dute batxilergoa bertan. Ez nahi sartuko, baina nik uste dut edo klabetako bat dagoela. Ikusten duzu eko kuadroa ere, pixkat moitxuta daude hemengo ardatzean tokiak, baina berdin da. Aldatze gutxien, institutua gehien, eta beste hauek Uni Eibar hemen eta Armeri hemen erdian. Hemen bezala, Uni Eibar erdian eta Armeria
hemen txik, pare, niri barrakomeria pare, erdi. Beaz, bi dira, edozein ez dago. Interesante. Aitortu dutenak, bakoazen esatea, X, euskaz egiten zutela, aitortu dutela, pertsona horiek, gero unibertsiera jundirenean, dela Arrasatera, dela Leioara, dela Donostiara, denek aitortu dute euskara gehiago erabiltzen dutela gero unibertsiara. Oda, iristen dira Donostiara, iristen dira Leioara, Bilbora, Gasteizera inkluso, eta pertsona eurek aitortzen dute euskara erabili handiagoa eskolan, hemen zeukatena baino. Hori da, kuriosoa da. Elemento soziologikoa da, seguruenik, pentsatzeko da, hemen hemengo eskolek egiten duten lanaz. Egia da, gero ara juten direnean, beste jendez ezaguna egiten elkartzen direla, beste historia bada, psikologikoki, soziologikoki eta bar, eta beste testu inguru bada. Baina, nolabait, adin horretan errekuperatu egiten da, inguru horretan errekuperatu egiten da hori. Laun artean, egin ditugu hiru multzo, 18 eta 21 urte bitartekoak, 22 eta 25, eta 26 eta 29 bitarteko, hiru zatitan. Gutxien erabiltzen dutenak, 18 eta 21 urtetakoa dira nabarmen. Gero berriz ere, hasten da gehiago erabiltzen. Hor ere jardun dugu ze arrazoi hon daitezkeen, eta baina, arrazoi soziologikoekin, 18 eta 21 urte bitartean, gertatzen da, juten direla kanpora, kuadrilak berre egiten dira, eskola ezberdinetan juten dira, hor harremanak ugaritu egiten dira nolabait, ugaritzearekin matematika sortzen da, eta berriz ere, eta gero, 21 urteekin berriz egon jortu egiten da nolabait, harremanak, kuadrilak finkotu egiten dira, berkokapen badago hor, izalekea arrazoietako. Baina, hori gertatzen da, edozein galderarei galdetuta erantzun da ere. Horren pixka bat, atentzioa ditzekoa da. 18 eta 21 urte bitartekoek, pentsatzen da, filosofoa ez dakite daukatela eta ez, gertatzen da, 22, 23 urteekin hasten dela benetan gehiago erabiltzen. Generoa nabarmen, gure garaian, eta badago baten bat, nire oso urbilekua, bergarakua, gure garaian, eta oraindik ere, gure belaunaldiko neskak ziren zakutzak. Mutilek egiten genuen euskaraz batez ere, eta neskek erdeaz egiten zuten. Mutilek egiten genuen ikaz eta neskek iztuka. Eta, halako zea bat zegoen, egun ordea, eta ez da, Ibarko bakarrik esautzen baititu beste toki batzuk ere, aldeantziz gertatzen da. Edozein esparru lanean, ikasketa, lagunartean, familian, emakumezkoa dira, adin horretan gehien erabiltzen dutena euskara, nabarmen. Hemen erakutsi dugun lehen honetan, esate bateako esaten digu, inkestatuen emakumezkoen erdiak, baina goixo itxen da bela euskaraz. Eta aldiz mutilak, ehuneko 75 egiten du behera. Erdia baina gutxiago. Alde separra da. Baina, datu interesantea da. Generoak badu zerbait. Beti eukidu, eskerrak onduan gure alde ateatzen ari gala, baina gure kontra ere gizonezkoek galdu ditugu nola baitiko nortasun bat hor. Hori psikologo eta beste bat zentzako eratzen. Bikoteekin ikusten da, berriz ere atxatu egiten dela. Hau da, jendea bikotea osatzen duenean, berriz ere adin talderi gehiago erabiltzen dutela euskara. Horrek adierazten du, joera bat dagoela, ez dakik uste batean jokua, baina euskaldunekin bat egiteko. Edo kuadrinak egiten da berdeaz eta elkarri izaten diotela gure artean euskaraz. Ez da zer dan, baina egia da, bikotea sortzen denean, euskararen erabilera igo egiten dela. Berdin gertatzen da, seinala bat etortzen direnean. Ez dago nahiko datu ez dugu erakutsiko,
adintarte honetan, 30 urte bitartean, lehen gure garaian eukitzen ziren seinale bat, egun gutxi eukitzen dire eta datu gutxi daukagu. Jende gutxi daukagu guraso dena. Baina direna, eta erantzun digutenaren arabera, nik uste dut eta gaina ez dela oso signifikatiba, baina badala signifikatibo maila batean estadistikoki, oraindik ere beste puxka bat egiten duela. Jende berberak lehen esaten zuena beste giro batzuetan entzula euskaraz egiten, gutxi itxen zuela, horretan ere egiten du asko zen. Bikotea sortu denean gehiago eta seme-alabak etorri direnean gehiago. Noraiteko kurba badago, sieska moduko bat aldo horretan. Egit. Ego kortu ez da egitzea, gure buruara jokatu egiten dugu, ez da egizar gertatzen da, edo ia hilatzen da 30 urte eta esan ia nortasuna osatu dut erabiltzen dugula jota batzuk behintzat euskaraz egiten da dela. Badago zerbait psikologiko nortasun aldetikoa. Lana eremuan atazaigu uste baino gehiago erabiltzen dela euskara. Eguneko 75 jarduten dute batez ere euskeraz, eta idatziz askoz gutxiago. Hala ere datu onak dira. Egin berri dut ere, iaz egiten duen eta aurten berrezia bian da martxan, baina iazko hile bukatuta eta aztertuta dago, Gipuzkoako lanbide heziketako 21 eskoletako ikasleak praktika fabriketara juten direnean egitera, zer hizkuntza joera zer erabilera dagoen, zer hartzen dituzten fabrikan, eurek nola lan egiten duten hori egia zein den du, zuzendu nuen ura eta bat atorre azterketa honekin. Gipuzkoan euskeraz percepzioa zegoen baino euskera gehiago erabiltzen dela fabriketan. Gero eta gehiago gaina. Urterik urte ematen dau koska dagoela. Gaur egun, nego ibiltzen naiz enpresa askorekin lanean lan profesionalean, eta gure lantaldea, du gara 15 lagun lan egiten du Makina Herramienta Institutuan, eta enpresentzako zerbitzuak eta eskaintzen ditugu eta bar, beraz, gure bezerogo egundaka enpresetako zerrenda bat, gure lantaldea euskaraz egiten dugu, eta orain 10 urte, 15 urte lan ere egiten zen euskaraz, eta egiten dugun euskaraz. Gaur egun, eguneko 70 gora esango dute, euskaraz daukagula harreman enpresekin. Gipuzkoan, Enezari beste esparrutan, baina Gipuzkoako enpresekin, gaur egun, gaur bertan goizian etorri horretik aurrekontu bat egin dut, eta euskara gutxiz egin dut. Gure aurrekontuen, azkeneko 6 urteetan, gure enpresak egin duen, gure institutu egin dituen aurrekontuen eguneko 40 euskara gutxiz egin dugu. Beaz jasoleak euskalduna dira. Orduan, ere honetan, datu ontsamarrak agertzen ari dira, luzten joko luke zer egin behar da hori pixkat indartzeko eta olatu horri pixkat ufa daitxeko gultzai. Baina, oain 15 urte genukan, Euskal Zaleok genukan, irudi negatibu lan tokiari buruz, guztot gelditzen hasi bada. Hala ere, euskarazko erabilera eta idatzizko hori euskera hori baina hori da, gertatzen da, eta zifrak hor jokatzen dira. Beraz, ainara usten diot. Bai, ja, amaitzeko, hasieran aipatu dugu moduan, ikerketa hau egin dugu bagekaulako ardura bat, ezta? Ume izatetik gazte izatera hor galera batero emoten zalako. Ez dugu nahi radiografia edo argazki horretan gelditzia. Gure azkeneko helburua dakagun argazki hortan aldaketak egitea da. Orduan, hona ekarri duguna, emaitz batzuk izan dira eta peska transmisioari ero transmisioekin lotura gehiago zutenak, baina gure helburua bada datozen astiotan ero Eibar mailan aurkezpen luzea eta zabala egitea, ditugun variable guztien azterketarekin, emaitza guztiekin,
Eta nahi duguna da, ikerketa honetan objektu izan diren horiek sujetu izatea, bai? Eurak gurekin batera ondorioetara llegatzea eta aldaketarako ekintzak, estrategiak diseinatzea. Orduan, ondorioztapena lantzia nahi dugu eta ondorio horietan oinarrituta ekintza plana diseinatzea. Kasu hortan, gure lana bidelagun izatea izango da. Eragile horiek sujetu izango diren, eragile horiek nahiko genduke izatea aldaketak proposatzen dituztenak. Eta guk aldaketa horiek egiten lagundu egingo genduke. Orduan, bigarren zati hau prozesu parte hartzaile bat izango da, non ikerketak honetan objektu izan diren horiek sujetu izatera pasatuko dian, eta igual amendik pare bat urtetara ero, esango ditzuegu zerbaitera jau geran, aldaketarik lortu dugun, ero ez. Horiz esan pixkat gu kontatzeko geneukana, ez dakit galderarik oso zer. Orduan, asistu bizian goiez ere, amendik bat